Euskal Herriak ez du ezagutu, azken 175 urteotan, gatazka bizi izan ez duen belaunaldirik. Herri honek modu batean edo bestean, ongi ezagutzen ditu gatazkak etengabean bizitzeak dituen ondorioak. Orain kasik lau urte, aieteko nazioarteko bake konferentzian, gatazkaren behin betiko konponbiderako aukera eta esperantza ireki zitzaizkion Euskal Herriari. Orduan, nazioarte osoan eta nazioarte osoaren begiradapean alde bakartasunez emandako pausuek behin betiko bakea ekarriko zuten bideak ireki zituzten. Euskal Herriak hainbeste denboran amestutako bakea lortzeko bideari ekin zion. Esperantzaz beteriko uneaiek ordea, oztopo eta traba ugari ezagutu dituzte. Tamalez, herri honek bakean bizitzeko hartutako erabakiaren aurka, Estatu Espainiar eta Estatu Frantsesek elkarlanean gure bidea zapuztea erabaki dute. Ez dute bakerik nahi iduriz. Behar bada, gatazkan, bakean baino erosoago sentitzen direlako. Beraien arazo politiko eta ahulezia politikoen tapatzeko etsai bat behar dutelako. Herri baketsua da gurea. Bakea, bakean biziz eraiki nahi duena. Bakean bizitzea erabaki duena. Konponbiderik nahi ez dutenen aurrean, gatazkan etengabean aritu nahi dutenen aurrean, hitza eta erabakia nahi duen herria. Erabakia eta bakea. Ez dira txikira jokatzeko garaiak. Herri bezala hartutako erabakia, bakean eta askatasunean bizitzeko erabakia, muturreraino eramaitekoak baizik. Abagune historiko honetan, beste behin, herri gisa jokatzeko erantzunkizuna eta bete beharra dauzkagu. Ezin diegu hutsik egin bakea amets izaitetik errealitate izaitera igarotzeko hainbeste lan egin duten milaka eta milaka herritarrei. Horregatik, Euskal Herriari eta geure buruari bi deialdi egin nahi dizkiegu. Zintzotasunetik eta tinkotasunetik. Lehena, jarrai dezagula, bakearen bidean urratsak ematen. Elkar bizitzan eta bakegintzan eredu izaiten. Ez diezaiogun uko egin, bakean behin betiko bizitzeko ametsari. Jarrai dezagun posible dela erakusten. Jarrai dezagun bakoitzak guretik dagokiguna eginez herri bezala bakean eraikitzen. Bigarren deialdia, mobilizazio baterako deialdia da. Datorren urriaren 3an, Donostiako Karriketan, 5etatik aurrera, bakea, erabakia, lelopean, eginen dugun manifestazioan parte hartzera. Bete ditzagun Donostiako kaleak, bake eta askatasun egarriz. Bihurditzagun Donostiako kaleak, behin betiko bakera, eramango gaituzten bide. Bihurditzagun bideak, pauso, eta pausoak bide. Euskal Herriak azkenean, gatazkarik ezagutuko ez duten belaunaldi behiei, ongi etorria egin diezaien.